Maiaren gizarte eraldaketa planaren barne garatutako ekimenen artean Zuhaitz Astea 2021 proiektua birpentsatu behar izan dute pandemia garai honek ezarritako murrizketak direla eta. Maiarretik azaldu duten moduan osasun segurtasun neurri berriek baldintzatuta eragile ezberdinen arteko hartuemanak alde batera utzi beharrak proiektuaren eradura laburragoa izatea ekarri du. Baina bizi dugun egoera honetan, naiz eta moldatua izan, ekimena aurrera ateratzea garrantzitsua zela azpimarratu dute. Horrela, Zuhaitz Astea, Zuhaitz eta San Isidro eguna bilakatu da eta umeek apaindutako enborrekin egurrezko meta simbolikoa osatu dute Merkatu Plazaren aurreko astelena jai eskultura alboko zona peatonarean. Aurton barriro beste ekimen bategaz gatoz. Eurrek urtean martxan ipini genduen Zuhaitz Astearen hildora, gizarte eraldaketan barruen jorratuten dugu zen proiektu ezberdinen artean. Ulertuten genduen aurten naiz eta COVID egoera honek proiektu baldintzatu, garrantzitsu zala, aurrera eta ekimen bat. Orduen segurtasun neurriek eta bermatuteko, azkenean egin behar ezin dugu edapen apurtxu bat txikitu, eta aurten egin dugu Gorabide zentroko arduradunekaz eta erabiltzailekaz, eta San Fidel ikastolako umiekaz. Eta berez aurten proposamena izen da, apurtxu bat San Isidro egune eta baserritar bizie apurtxu bat goraipatu edo balorean jarri, ez? Da proposamena egin dugune da, meta simboliko bat sortu, hemen gaurko egunin sortu dugune. Eskolako umieri irai hotxegu zen enborrak, umie bakotxak apainduen deuz, eta gero etorri dire eta sortu dugu meta hau, ez? Guardira arte egongo da, arte efimeroa, eta behintxete agerikotasun apurtxu bat emon bebai Gorabideko zentroko erabiltzaileari. Da gure baduzu hain Lourdes eri galdetuko txago apurtxu bat eurentzako, zentroantzako egunerakotasunerako zer suposatuten dugu nolako ekimen batak aurreratatik. Lourdesak azalduko txua apurtxu bat eurentzako zer suposatuten dugu, solako ekimen batak aurrera atatiek, ezta? Bai, gu hemen gauz, gure kuadrilletxue eta azalduko gu, guretzako zer izendan, honek oso preparetibe bai, ezta? Iñaki, Maiarretik etortzen nien komentetan, urton zerrin geinke COVID-en egoera dalata, gu komente gendun, zeu zerrin geinke, neurri jabon da, eta baina pentzen gogu danon artien, zelan egin gogu zen geusek, ez da Iñaki? Eta guk astelen guztizitan eukitzen dugu hasiera dalez, asambleatxu bete itzen dugu, ez da Jorge? Bai. Guk asamblea itzen dugu astelenetan, además él es el responsable de llevar un poco el orden de esa asamblea, de que no nos despistemos. No, sí, ¿Está? sí. Bai. Eta hor... siempre lo traía de más veces que más eta... Siempre te encargas tú. Se me ha dado yo, o sea... Esa es tu responsabilidad. No voy a decir que no lo haya hecho, pero donde siempre lo hago yo. Eso es. Lo que queremos dar es siempre valor a que cada persona pueda tener su parcela de responsabilidad, de participación. En esa asamblea tú te encargas del orden y este año una cosa importante que ha sido las actividades de Mayer, ¿verdad? Sí. ¿Qué podemos hacer y qué día podemos hacer, verdad, Idoia? Sí. Y viendo desde febrero una fecha decíamos, pues si tenemos ahí San Isidro jaize, ezta? Iñaki? Eta gu astero egon gara esaten zer genke, eta aste baten pentseten gendun. Hartuko gu kartela eta ipingo gu zer gehiago, zer genke. Y ahí dando la lluvia de ideas, pues ya poco a poco surgió relacionar la meta, ezta? Eta lehenan txinen itxezala, bedarrazko metie baserri zen, ez da Idoia? Zupe baserri ikusiko zendona de metak, ezta? Eta zain gendun, bedarra, zelan egun Gernikera bedarra? Bedarra ezin geinke eroan. Eta orden mukurren sortu zen, la idea de llevar unos troncos. Entonces, os encargasteis de hacer las pruebas, todos los experimentos, ez da Iñaki? Mukurre zela pintxeu, esaten gendu, hau ezin leik izen, zehatzamarrerungo dabe umiepe, bai. Pinzela apea apurtu itzen diez. Eta gero joan ginen pentsetan beste formatu batzu nolain, ez da Iñaki? Eta horre probak egin erakutsi dintzagun Maierreri. Ezta? Eure konformek egon ziren? Eta hori, 5 hilabete egon gara probetan geuse, eta itxaroten egoten ginen. Noiz agertuko dizen gure lagune, Maierreko lagune, noiz agertuko zien atetik.
Han egoten ginen itxaroten, eta komentetan eurekaz, bueno, erakutsiz da. Hau da gu pentsa dugune. Joan zinen erakusten Iñakiri, eta itxaroten, desietan. Ja Iñaki kantze da, hainbeste kantze da. Baina, bueno, bost hilabetien egon gara, apurke modifiketan, pentsetan zelanein, nuevas sugerencias y deseando que vinieran los de Mayer para mostrar esos pequeños avances, ¿no? Que íbamos haciendo a nuestro ritmo. He ido ya y solían venir también, ¿verdad? Kemen, Iñaki, sí, y les enseñábamos, ¿no? Y con ilusión. Aunque ahora estamos un poquito ya cansados, agotados después de la actividad, sí que estábamos ahí en el centro esperándoles con ganas, ¿no? Del proyecto. Ellos vinieron a grabar y el día del escenario, cuando nos vistimos de aldeanos, ya, aquel día también fue, bueno, el preparativo increíble. Cómo estuvimos preparando los manteles, los mandalas, ¿verdad, Jorge? ¿Cómo estuvimos preparando el día de la escenografía de la plaza? ¿Te acuerdas? ¿Tú de qué fuiste responsable? Pues aparte de música. De la música. Sí. Pero nos costó tiempo decidir, ¿no? No, ¿Qué música era la adecuada? Sí. Cada semana nos traías una propuesta de CDs, Sí. ¿verdad? Sí, que los tengo en casa hoy. Eso es. Iñaki, zue bai egon zinen hor, zelan jantziko gara, nori eskatuko zaguz, bai, gauzek, Ido? Bueno, eta holan ibil ginen, Bai. Preparatibo guztizek, eta, bueno, denbori erauten dozku gure erara itzeko, baina gube apurke demostru bitzen dugu, gauzeko organizetako bagara bai, ezta? Eta eskerrik asko, zuhori bai. Zuhori batez bai. Zeueri. Bai, baina hau aukeri eta ilusioa, proiektu politxe, reto politxe izen da, eta gu prest urrungorako bai. Aurtongoa ganera COVID-en asuntoagaz da, reto Bai. komplikau izen da, bai atarogu, osea, ametik aurrera olakoak jarraitu enbiguz honek ekintzake. Batera zeidu bigu. Eso es. Ederto, Parte hartzen, ederto. dano batera.